Gure hurrengo protagonista, Gorlizko Mendibaik elkarteko kideak txirrinduan asko ibiltzen dira, baina azarre daude. Beraien ustez, Uribe Kostako bidezidor eta kamioak zikinak eta utzita daude zeharo. Mantentze lan gehiago eskatzen dute. Bizikletan ibiltzea zoragarria da, mendian batez ere niri haunitz gustatzen zait. Binozuek kexu zarete Gorliz, Plentzia inguru hauetan mendiko bidien egoera agitz txarra delakoz eta erabat utzia dagoelakoz. Baietz. Mendiko bideak mantenimiento falta gaitik, ikusten dugu, adibidez, Emeko tuberia orain dela 20 urte utzitakoa, eta ez inorek ez du kendu, eta dagokienari kendu beharko zuen, orduan, guk kezuz gaude, mantenimiento, urtero egon beharko zen mantenimiento desente izateko, bai oinezkoentzat, bai txirrindularientzat edo norentzat. Sasiak, larrak, putzuak egora txarra dela diozue. Bai, bakarrik falta dela, denborarekin bideak iztea. Hau da, benetako adibide, zelan dagoen bidea oso txarto pasatzeko. Olako lekua garbitzea nahi duzu. Garbitzea, behin betiko, ezin da pasatu. Minan hartu daiteke. Baietz. Tubo hauek entzia nahi duzue, traba egiten dizuetelako biderdia. Tubo hauek oso kaltegarriak izan daitezke pertsonentzat. Ikusten duzu moduan, bizikleta jausten delako, ez du agarratzen ondo. Arriskutsua. Arriskutsua da, bai. Egoera honi antzina egiteko BTT zentru bat sortu nahi duzu, zergatik? Gehien bat, BTT zentru baten bidez, BTT zentru baten ezaugarritariko bat, ibilbide sare bat aukite da, orduan, lau ibilbide markaute eta garbi auki nahi duz emetik. Horrek ibilbide maila desberdinak aukiko doriz, orduan mundu guzti pasa alda bertatik. Bidea garbiago mantentzea erraixagoa da BTT zentro sortuz. Bai, BTT zentro bat ofiziala izetako bide garbi egon berdiz eta jente bertatik pasa alda, pasa berda bizikletaz. Orduan berezko zeo zer da, hau da, BTT zentro bat badeko zu bide garbi eta bizikletan ibilteko modun egon berdiz. Txirrindulari hauen eskaera garbia da, espero duguna da, eskakizunak lehen bailen betetzea. Gorliztik Joseba Olagarai, Euskal Herria zuzenea,